gaurkoan Landetxako auzo elkartera hurbildu gara eta horretarako gurekin Oiana Galardi dugu proiektu honetan inplikatutako pertsonetako bat eta izan ere Landetxako auzo elkartearen eta batez ere auzoaren memoria osatzeko proiektua abian jarri duzue. Nola sortu zen ideia? Konta iguzu, Oiana. Beno, ideia hau luzarotik dator, dira ez dakit urte pare bat edo hasi ginela, ez? Zerbait landu nahian, ideia batekin, berez lagunak ginen pertsona ezberdinak edo memoria historikoaren baitan gauzak egin ditugunak, parte hartu dugunak nonbaiten, eta hasi ginen hitz egiten pixka bat auzoko testuinguruari buruz. Genekien, zeudela auzoko hainbat pertsonen testigantzak ahotsak.eus webgunean garai jakin honi buruz hitz egiten zutenak eta garai jakin honetan auzoan bizi zutenari buruz. Orduan, egia esan pandemiaren aurretik, hasiak ginen martxan eta bilera potente bat izan behar genuen eta gelditu zen eta egia esan proiektua bera, izan ditu ideia pentsatu genunetik, zer egin, nola egin, ze kontestu edo nola kontestualizatu, pasada denbora, baina hori 2 urte, aixe bai, baina azken hilabetetan eutsi diogu eta esan dugu benga guazen jartzera. Eta hastapen horietan ez dakit auzoarekin loturiko informazio asko topatu zenuten edo guztiz kontrakoak gertatu gote zen? Egia esan, justo eskusa edo, aitzakia edo izango lirateke bere garaian beste proiektu batean, lanean ari ginen beste proiektu batean aurkitu genituen testigantza horiek, ez? Orduan ez genituen inoiz ahaztu. Auzoko pertsonak zirelako, ezagutzen genituelako, orduan ere geure bakoitzaren, auzokoak garen heinean, geure familien inguruan edo, hitz egiten, partekatzen hasi ginen momentutik edo, hasi ginen pixka bat hori buruan genuelarik. Eta helburua beti izanik testigantza gehiago lortzea, bereziki garai horretako testigantza zuzenak geroz eta gutxiago direlako, eta presa hori zen, ez? Jendea joan egingo zaigu, hau ezin dugu luzatu. Eta deialdia horrela auzotarrei zabaltzea erabaki duzue, zer nolako edukiak bilatzen dituzue deialdi honen bitartez? Beno, ideia izan duzan espresuki moduren batean, esan dudan bezala, genituen testigantzak edo badaude testigantzak, eta eskaini nahi dugu zerbait auzoari. Eta ez da bakarrik testigantza batzuen batura, ez? Baizik eta atzera begiratzen dugunean, elkarren artean banatzen genuena izen giza eskubideen inguruko ikuspegi bat, eta nola begiratu atzera hoien baitan, ez? Nahi genuen zerbait egin, erabaki zen bideo edo produktu bat izatea, eta horretarako ez bakarrikan testigantzen batuketa bat, ez? Baizik eta giza eskubideen ikuspegi honetatik abiatuta saiatzea mezu bat helarazten, ez? Batetik mezu positibo eta eraikitzaile bati helaraztea, memoria historikoak kontuan izanik eta atzera begira eta gertatu zena edo pixka bat ulertzen ikasiz, baina aldi berean zerbait eskaini nahi genion auzoko jendeari. Orduan, hortik hasi ginen pixka bat ikusten zer egin nahi genuen, nola kontatu nahi genuen, eta orduan pentsatu genuen argazkiak lortzea, egia esan garai hortako argazkiak egon badira noski, baina garai horretan jendeak ez zuen argazki kamerarik edo bideokamerarik gaur egun dugun bezala. Orduan, izan zitekeela ere modu bat proiektu hau parte hartzaileagoa egiteko, jendeak interes bat izan dezan, interes hori piztu dadin, eta orduan, ez bakarrik interes hori piztu dadin, baizik eta hau ere denona izateko. Eta orain arte egindako bilketa emankorra izan da, nolako emaitzak izan dituzue? Egia esan, beti bezala ideia pilo bat, ez? Eta, pertsona aden pertsona batekin edo kontatzen dugu, pixka bat produktu hori edo bideo edo dokumental edo ez dakit nola deitu ere izango den zuzendu edo eraikiko duen pertsona horrekin, ez? Bere izan da, edo bere izaten ari da jartzen gaituena eta esaten duguna, lurreratu, ezin da dena kontatu, kontuan izan, ez dakizen bat pertsona, bider ez dakizen bat denbora, erabaki behar da, kontuan izan behar da, zer adierazi, ez? Ez da zer kontatu nahi dugun, ideiak berak zer kontatu nahi duzun, badauka horrelako zer daukate kontatzeko, baina gure helburua zein den
saiatu zehazten eta horren baitan eraikitzen horrelako modu polit bat testigantza horien batura edo azalerazteko, adierazteko eta auzoarekin elkarranatzeko. Eta jada lanean ari zaretenez, imaginatzen dut, milaka bitxikeria edo kontu berezi topatuko zenituztela tartean, ez da? Ezakit baten batola kontatu dezakezun. Ez, egia esan, badaude oraindik ere, mingarriak izan daitezkeen gauzak, aipatzen dugun gauza askotan edo askotan ateratzen dena da isiltasuna, ez? Zenbat isiltasun dauden garai hartatik. Sufrimenduagatik, beldurragatik, lotxarengatik, batzuetan ahazteko beharra egondu da, eta orduan askotan isilune hori ia generazionala izan da. Orduan orain arakatu egin behar da, ez? Baina, askotan argazki horietan ikustea ere bai, edo anekdotetatik, ez, naziak auzoan egon zirela eta bazaukaten toki bat beraien kamioiak eta barrizateko, nola jendeak ospa egin behar izan zuen, nola fronteak hemen auzoan bertan egon ziren, ez? Batean, hasten zara hitz egiten, bakoitzak ikuspegi ezberdin badaukalako edo memoria historikora hurbiltzen garelako puntu ezberdinetik, batzuk askoz ere historiografikoak, beste batzuk giza eskubidetatik, beste batzuek pertsonen harremanen baitango historiaetatik edo, orduan, iseri eta hamaika bitxikeri, ez? Edo nola zen bando bat izatean edo bestea, ez nola zen baizik eta askotan etzela erabakitzen, baizik eta badaudela horrelako testigantzak non esaten duten lehenengo batzuek etorri ziren eta nahi bat eraman zuten, gero besteak etorri ziren eta beste nahi eraman zuten, ez? Eta horre etzegoela erabakitzeko eskubiderik edota identitatea bera edo bakoitzak zer erabaki nahi zuenaren baitan betzegoela benetako erabakitzeko aukera bat, ez? Eta zergatik erabaki duzue garai konkretu hori aukeratzea? Hasi ginen azkenean garai horren baitan, sentsibilitate bat genuelako, ez? Hainbat pertsona hortaz hitz egiten hasi ginen pertsonak, proiektu ezberdinetan geunden, edo lanean, edo maila voluntarioan, edo ukitu dugunon, atzera begiratzea garrantzi bat daukan, non denen artean eraiki behar den, harremanak atzera begiratzen eta pixka bat bizikidetzatik bizikidetzan oinarritutako harremanak eraiki nahi ditugun eta horretarako atzera begiratzea eta ulertzea zer gertatu zen, edo eta hortikan eraikitzea uste dugu garrantzitsua zela, orduan genuen, ez? Uste dugu momentu historiko hori inflexio puntu bat dela, gaur egun garen honetan ere bai eragin zuzen bat daukala, eta noski gara historian puntu horren ondorioz, baina lehenagokoen ondorioz ere, ez? Baina ikusten dugu une horrek modu potente batean baldintzatu gaituela, gizarte mailan, eta orduan, interes gune hori, gogo motivazio hori, oraindik ere, bagerelako generazio batekoak non ezagutu ditugun bizirik garai hori bizitu zutenak. Eta naiz eta isilune asko egon ezagutu ditugu kontakizun zuzenak egin dizkigutenak eta kontziente garenak ez zer izan zen haientzako zer suposatu zuen garai horrek eta badagoela hor zer landu eta zer eraiki horretatik. Eta proiektuaren momentu konkretu honetan ez dakit informazio zehatzik falta zaizuen edo zerbait zehatzaren bila ari ote zareten? Zehatza baino eskatu duguna momentu jakin honetan dira argazkiak, ez? Jantzi nahi ditugu testigantza horiek, eraiki nahi dugun bideo edo produktu hori hitz egiten duten pertsonez haratago, ez? Garaibateko argazkiak, garaibateko auzoa irudikatzea, zeren uste dugu garrantzitsua dela, ez? Egungo auzoa eta 30. hamarkadako auzoak ez dute zer ikusirik, ez? Orduan, laguntzen du kontestualizatzen, laguntzen du atzera begiratzen, eta baita ere osatzen dutelako auzoaren irudimen edo irudi
lehen aldiaren irudi kolektibo baten osaketa ere badelako, ez jendearen parte hartzearekin, azkenean bakoitzak, garai hortako argazkiak altxorrak dira. Eta orduan, bada modu bat ere bai, norberak etxean izan ditzazken altxor horiek partekatzeko eta baliagarriak izan daitezen auzoarentzako egingo dugun material honetan. Eta noiz arte jasoko dituzuen material horiek? Ziurrenik udan zehar gustatuko litzaigukena da, jendea enteratzea, bidaltzea bere argazkiak edo esatea, ez nik argazki hauek baditut, eta egin batean ere, askotan esaten, eta asko bidaliko balituzke, izugarri ez, plan B edo, ez da plan B bat ez, baina bigarren aukera bat izatea da, baditugu dokumentu grafiko hauek, batzuk erabiliko dira, ez, auzoari eskaini diogun produktu horretan, baina agian izango dugu zer gehiago eskaini, izan dezakegu auzoko artxibo grafiko txiki bat, egon daitekena baita ere, edo gustatuko litzaigukena, jende guztiaren eskura egotea. Eta zuk zeuka aipatu duzun modua, auzoa asko aldatu da denbora guzti honetan zehar, ez da? Hala da, pentsatu behar dugu, katea, bentas, landetxa bezala, baina garai horretan bereziki igual katea edo bentas bezala esagutzen zen auzoa, oso txikia zen, nekazal inguruko auzo bat zen, kale nagusi bat zuen, eta egun toki hau ingurune gehienak zelaiak ziren, frutarbolak, baratzak, orduan auzoaren egitura transformatu da erabat, ez? Orduan, kontziente izan gaitezen, non gaude, nola aldatu den gure auzoa, zein modutan eta zergatik, hori da ere, bada ere, iragana eta, gaur egun arteko iragan hori ulertzeko modua eta baita ere ikusteko, zergatik auzo honetan daukagun izaera jakin hau, zergatikan parte hartzen dugun modu jakin batean, zergatik nahi ditugun gauzak sortu. Orduan uste dut horrek guztiak badaukala zer ikusia horrekin, auzo honen historiarekin, auzo honetan gertatu denarekin, eta hori bada ere auzo honen izaeraren parte bat. Eta azken galdera moduan, noiz espero duzue bideo hori aurkeztea, da lanaren emaitza noiz ikusi halko dugu? Gustatuko litzaiguke urte amaierarako edo izatea. Orduan, gu orain lanean gaude, egia esan udara beti garaia arraroa da, edozein proiektu, edozein gauza egiteko, barne lana ahalbidetzen du. Orduan, baina proiektua hori urte amaierarako edo produktua urte amaierarako egotea gustatuko litzaiguke. Primera, Oiana, mila esker zure izengatik.